Badakigunez, Europar Batasunak 4 hiriburu instituzional finko ditu, baina ez du hiriburu kultural zehatz bat. Hiriburu hau itinerantea da, urtean behin hautatzen da eta lehiaketa baten baitan hautatzen da. Lehiaketa horrek bi pilare nagusi ditu, noski alde batetik programa kultural bat da, baina bestetik nolabait hiri baten baitan espazialki implementatzen da. Orduan, zer gertatu da? Denbora pasa dela, Batasuna konturatu da kulturak duela hasieran uste baino pisu ekonomiko handiagoa. Eta programa hau hirigintza tresna bat bilakatu da kasu askotan. Orduan, nire azterketak fokua jartzen dau programaren lehen testuinguru legislatzailean argitaratu zena 2006 urtean, eta indarrean egon dena 2019 urtera arte. Urte tarte horietan 27 hiriburu itinerant izendatu dira Batasunean, eta bakoitzean hiri mailako inpaktuak aztertu ditut. Programak dimentsio espazial bat dauka, hirien konfigurazio espazialak aldatzeko sustatzen delako. Hau datu kuriosoa dela ematen du, ze agian ez zenuke hori espero hiriburutza kultural batetatik, baina Batasunak aurkezten du bai kulturaren suspertze ekonomikorako tresna modura, baina baita ere bai hiri garapen tresna desiragarri modura. Hautatu izandako hiriek desindustrializazioaren aurkako erreminta modura erabili izan dute. Hiriguneak berrurbanizatu egin dira, eta zaharberritu ere bai egin dira, maiz gentrifikazio prozesuei lotu izan dira, ere bai turistifikazio prozesuei, edota eskala handiko azpigituren garapenari ere bai. Batasuneko ebaluazio txostenek eta beste dokumentazio ofizialek ere bai hiri inpaktu batzuk aitortzen dituzte. Eta noski informazioa nolabait triangelatu behar da ere bai, kanpotik beste ikerketa kritiko batzuk ere bai ekarriz. Hainbat gauza azaleratzen dira, eredu desberdinak egon direla, baita ere nabarmengarria da 2008ko krisiak izan duen oihartzuna, hiriburu askoren garapena partzialki edo guztiz geldiarazi egin duena. Eta nik esango nuke dagoela multzo handi bat, non desindustrializazioa modu oso zuzen batean jorratu dutena, espazio postindustrialak kultura erabilerara bideratuz, gero ere bai dago multzo handi bat non ondare arkitektonikoa erabili duena, bai kontserbazionismotik, baina baita ere bai komertzializazioatik ere bai. Gero dago ere bai beste multzo bat non hirigintza plan estrategiko baten barruan txertatu dutenak, hau da, epe luzerako estrategiak jakin bat ez mamitzeko erabili dutena, batez ere azpiegitura handien eraikuntzarekin lotuta. Eta gero nik azkenik esango nuke dagoela beste multzo urri bat, non esan dute ez dituztela horren desiragarriak diren inpaktu espazialak bilatuko, eta kulturaren espezializazioera jorratuko dutena hiriburutza, hau da. Ez dutela museo berri bat egingo, edota ez dutela zentzua ikusten tranbia linea berri bat eraikitzea urte horretan, baizik eta erabiliko dituzten baliabide espazial anitzak edo urriak, tokian toki. Eta azkenik ere bai nik azpimarratuko nuke batez ere dimentsio sozialen ematen diren ezusteko emaitza ez materialak. Adibidez, testuinguru ekonomiko pareotan ematen diren desberdinkeria sozioespazialak, edo gentrifikazioaren edo ustelkeria politiko edo urbanistikoaren aurka sortzen diren mugimenduak, edo baita ere neoliberalismoa sistema modura ere bai beraien aurka joaten diren sortzen diren kontramugimenduak. Nik
hainbat arazo teoriko azpimarratuko nituzke, alde batetik irabazi asmoko hirigintza ereduak, kulturaren despolitizazioa eta baita ere bai gizartearekiko deskonexioa. Hau da, alde batetik ez dago formula magikorik, lehiaketa bat da, orduan implementazio metodologia desberdinak probatu egin dira, bakoitzak bere aldeko eta aurkako arazo edo indarguneak dituzte, eta tamalez beraien artean daude etengabe talka eginez. Beste aldetik ere bai, hiriburutzaren legatua normalean hauskorra izan ohi da. Inpaktua txikia delako, edota pisutsua ere bai desparekotasun sozioekonomiko handiak eman direlako. Azkenik ere bai izango nuke ustekabeko inpaktu ez material hauek direla funtsean programaren benetako katalizadore sozialak eta ez programak berak sustatzen dituenak. Nik beti esaten dut hirigintza edota hiria berosotasunean ez dela espazio neutro bat, ez da erramienta neutro bat, eta hortaz hiriburutza kulturalaren programa ere bai ezin daiteke neutrala izan. Neutraltasun hori ez da existitzen, eta neutraltasuna aldarrikatzen duen diskurtsoak gaitzietzi egin behar dira, ze ez dira realak. Hau da, programaren indargune potentzialak ezin izango dira abagune izan, bere baitako kontraesanak ez baldin badira jorratzen. Eta honen ildora galdera da, batasunak benetan interesa aldu honi jorratzeko. Hau anekdota batekin erantzutea nahi dut, eta zera da, nire doktoretza tesiaren finantzaketa bilatzen ari nintzala, Eusko Jaurlaritzaren txosten batean honako galdera bat planteatzen zuen Jaurlaritzak, eta zen interes zientifikoa duten hizkuntzen ezagutza zerrendatu behar nuela. Eta nik zerrenda honetan idatzen nuen lehenengo hizkuntza euskara izan zen. Jakinda diglosia bat dugula gure gizartean, eta jakin ere bai nire tesiaren eta nire ikerketaren erreminta nagusia ingelesa zela. Zer esan nahi dut honekin? Euskarak ekoizpen zientifikoa behar duela, euskarako ikerketak ere bai, noski, eta ikerketa gazteak ere bai toki bat behar duela. Euskal zientzia sistemak garapen bat behar du.